Dolu perinatalaz egingo dugu hizketa jarraian, izan ere Eskutxik elkarteak dihardu hortan lanean, gaur bertan hitzaldia egin dute, ekin emakumeak taldeak antolatuta Arrasaten eta Eguenean legez besteko proposamena egin zuten legebiltzarrean. Izan ere, hilda jaiotzen diren haurren inguruan ez da araudirik gaur egun indarrean eta dolu perinatala baixildutako dolua da gure gizartean. Eider Otsoa da gurean, elkarteko kidea eta dolu terapeuta gainera. Ongi etorri, Eider. Eskerrik asko. Zapatuan urriaren 15ean egin zen, haurdinaldi eta erditze inguruko zein jaiotza ondorengo doluaren mundu mailako eguna. Zoritxarrez ez dira gutxi, olako egoera batetik pasa behar duten familiak, baina isiltasun handia dago honen inguruan. Zergatik zure ustez, Eider, eta ze eragin du isiltasun honek familie hoien osatze prozesuan? Bueno, datu batekin hasi gure nauke ez. Datua da, lau familixatatik batek umie galtzen dauela ez. Eta hor, umie galera horretan, 22. astetik aurrerako galerak daz. Orduen, 22. astetik atzerako galerak kontutan eukiten baitxu hau, portzentaia bastante altue da, ez? Eta oso esanguratzue. Gero, zergati dane isilara zixe egoera hau, bueno, beti danik pentsau izen dalako, sinistu izen dalako umik giltzen diela, eta ja, beste batzuk etortzen diela. Eta gainera, onartuten dau, persona nausixetan eriotza, baina umietan, ez? Eta, karo, mine ez dau konparetaik, baina mine da, bizitzen dana dolo horretan. Ez gara ulertuak sentitzen, entzun izan dugu testigantza batean, baino gehiagotan, zer dago esaldi horren atzean? Desautorizazio hori. Gu ezin joan izen inongana gure semietaz hitz egiten, gure semien eriotzataz hitz egiten, eskuek utzi gelditzu garen hori adierazten, ez dalako ulertu. Dolu perinatala ari naiz esaten behin eta berriro, baina akaso motz gelditzen den esaera da, izan ere hor daude, hiltzear dauden umeak, arrazoia edozen izan da ere, haurdunaldia etetea behar duten familiak, antzutasuna errepikatzen diren abortoak, horietan denetan dolu bat dago, zu dolu laguntzailea zara eta garrantzitsua izango da horretatik osatzeko, ondo hartzea, neurri egokiak hartzea legia. Bai, dolu perinatala oin gizarteratzen dabilen termino bada, eta ulertzen da jaiotza inguruen hiltzen dien umietaz gabitzela, ez da? Baina oso ondo esan dozun moruen, familia askok umie galera asko eukiteitue hasierako hilabete hastietan. Edo bere umien osasun arazoagatik ez gelditu bierra, ume horren bizitza. Edo ezin aiketa amaizeti, ez da? Hainbat urtietan, bani badukete kasuek, 10 kasu eukidituztenak orduraldi artifizialetan sartu dienak, baina ez da horienak urten, ez? Orduen, klaro, hor kasuistika itzela da atzien dauena, ez? Hor bizipena azten da, aitek eta amak erabakitzen da benen, aitek eta ama izetei, eta hor pasetan dandana, urtietan gauza asko izan leike. Dolu laguna, duzu sortu batzuk Debagoienean, hau da, hemen Debagoiendarrek ez dute zertan hiriburu handi batera joan olako laguntza jasotzeko, gainera Eskutxik elkarteko kidera bazara, zuzendaritzan zaude, berehala aipatuko dugu elkartetik egiten duzuen lana, eta tira, tartean aipatu nahiko nuke, legebiltzarrean egin duzuen agerraldi hori, lege aldetik nola dago kontua gaur egun, Eider? Lege aldetik topetaituen traba pilo badauko, ez? Umie jaixo eta 24 ordu ez badauko bizixen, ez daukogu aitetasun eta esamatasun jarik azteko ezin txue gure umiek inskribiru, ez? Eta, beste hainbat traba legal, horrek itxeskune da, zelabait espazien hil moruen bizi, ez da, egoeri, ez da, horrek ondion da, trauma areagotzen dau, ze aurretik pasau danabe, bizi bierra dauko, ez? Legebiltzarrera joatik zesan gure dau, gure instituzioetan, zelabait hitza lantzen hasi dala, ez? Hor badaz parlamentari konkretu batzuk itzeleko lana injauienak, eskerrak eurai, Lorei eta Mariai eta, ze, euren bizipenetatik injauiena da, legebiltzarrera eruen gure laguntzakin, ez? Eta orduen, zelabait osakidetzan protokoluek eskaketan gabitz, ez da? Eta, protokolaute dauen zerbait, egituratute dau. Gaur egun ondion ez da egituratute. Eta elkartean edo zuk moduko zerbitzu batean familiek aurkitzu aldituzten laguntzen inguruan berbetan hasita lehenengo pentsatzen dut doluari aurre egiteko baliabideak eta tresnak, ez da, alde emozional hori lantzeko aukera. Horre itzeleko utzunie da, familixiek askotan
euren familixien laguntza beste hau eukiten, lagune beste hau jakiten zela sostengatu olako egoera bat. Orduen, karo, horre utzune handixe dau, sostengu aldetik, ez? Orduen, terapian eskaintzen daune da, bueno, lasaitasun espazio hori, segurtasun espazio hori, bizitzen dabitzen hori bizitzeko. Ze askotan, desautorizau egonda, ero ez onartu egonda, gainera, bizibio egoera batzuk, ez gauzenak sostengatute askotan, batzutan, bikotean bez emakumok. Beste batzutan, bikotea familixan bez. Eta zer esanik ez, lagun artean, eta bestelako lagun guztietan. Karo, hori sozializatze hori, ondion, are gogorra da. Gero laguntza burokratikoa ere aipatu nahiko nuke, izan ere, aurre egin behar zaio horri ere, eskaintzen duzue laguntza horretan? Bai, abokatuak dauzkagu kontratatute, eta hor badaz egoera batzuk, umie ez dutzienak ikusten itxi, edo ez dutzienak itxi umie hartzen, ospitaletan, badaz egoerak baja horiek ezin izan dituztenak kudeatu, badaz egoerak, legalki, benetan sostengu edaukienak, eta familia jakeitea, hori kubrirute dagoela, batete dagoela. Osasungintzarekin ere ari zarete lanean, izan ere formazioa profesionalendako eta bestalde batetik ospitaletan protokolo bat, ze pixkat hemen ospitale bakoitzak egiten du alduena, nahi duena edo posible duena, hortan dare gauzak, ez da, Eider? Hori da. Profesional asko, adibidez, asteburu honetan eukiduen kongresuen oso eskertute, ez da? Ze, badau generazio bat, ez dauen euki formakuntza hau, eta oin generazio barrixek eta medikuntza ikasten dabitzen residente barrixek, sartzen dabitz euren formakuntzatan, da igerten du hori, terapiatara etortzen danien ikusten da, trataera desberdina dela, protokoloan eraginak desberdina diela, urtebete daroi hau lanien, eta eragiten dabil, ja. Lan hau ikusten da, terapian beste lasaitasun bat, segatik, ospitalean itxen dana, da, erabaki horra trauma egoteko edo ez, gero. Ibilbide akademikoan, profesional hauen ibilbide akademikoan txertatuta dago gaia lantzen da? Uste dut ondion be borondatez. Uste dut egituratute ez nauke esango dauenik. Ondion borondatea ondixa, lehenko gunien egon ziren profesional guztiek borondate zeusenan. Oso eskertute orduen gu poliki-poliki gabitzena da, hospital publiko eta pribatuetan formakuntza hauek eskaintzen. Eta enfermeruen, farmazeutikoen, psikologuen kolegiotan baitzen. Bi hitz indarkeria obstetrikoari buruz ze lotura dago doluaren, indarkeria obstetrikoaren eta osasun mentalaren inguruan? Hitza trataera esango nauke. Zela tratatzen gaituen gaixuok, hor dau ez, gaku ez, violentzia hitza gogorra da berez. Baina izen be gogoz kontrako zehose praktikan jartzen badozkue, edo ez gaitue informetan zehosena hor, gogoz kontrako eta nahi estan tratu bat jasotzen da, orduen hitza horti doie. Oin, zein jan helburue honetaz hitz egiten du zertarako, hau barrio estein pasau, eta lehenko guneko kongresuan adibidez hitz egiten zan moruen konfiantza hori landu daixen, profesionalen eta paziention artien, ez? Badire hilabete batzuk estatu mailako FEDUP izeneko federazioan sartu zaretela, eskutxik elkartetik, pentsatzen honik indar egiteko, elkartuta egoteko, eta trabak daude lege aldetik eta beste, eta horretan gehiago eragiteko. Nola dago kontua? Badaude, elkarte asko daude hemen inguruan? Estatu mailan elkarte asko daude. Ondela 11 urte gure umiek hiltzienien horre, emakume batzuk moiruten hasi gitzen, eta sortu ziren hainbat elkarte estatuko hainbat lekutan. Eta gaur egun badauko elkargune bat, eta detekteta hau kasuak, dramatikuek dienak, laguntza berdeuen kasuak, eta gure artien mobilute hau, ez da. Basurton, ume bat hilda, egoera honetan, zeinak lagundu leikeixo. Orduen, elkarte bakotxa dau, apur bat, pendiente horretaz, ez? Eta, elkargune hori horrek iten dauena da, parlamentu estatalera begire eta europearrera begire, indargune bada guri asaltzeko eta zabaltzeko. Eta gure inguruko herrialdeetan nola dago gaia? Hemen baino aurreratuago, berdintxu, badaude herrialde batzuk beste batzuk baino aurreratuago edo pauso urrats gehiago eman dituztena kontu honetan? Bai, mundu mailan horre, kuriosua da, baina guzti horretaz hitz egiten Hego Ameriketan hasi ziren. Gero Kanadan eta badaz hor aurrerapen handixek emun die, Europa mailan be bai,
eta herrialde aurreratuenetan referentziak badaz, eta Estatu Espainiarrien ez da horren beste referentzia, oin sortzen gabitzen hau baizik. Dolu laguntzailea zara, eta gainera pasazara horrelako egoera batetik. Nik orain nahiko nuke mezu bat bidali egoera honetan dauden familiei, egoera honetan duten senitarteko bat dutenei, ze dolu prozesua modu egokian eginda eta laguntzarekin atera daiteke honetatik, eta eraikitzaile ere izan daiteke, naiz eta hola esatea gogorra den, ez da? Berez dolu prozesu bat bizitzie eraikitzailea da. Hau da, gure konpromesua baldin badaukagu dolu prozesua bizitzeko, ze dolu prozesua da tunel baten sartu, eta oso argi gutxixaz, ibili tunelien da kaberan argixa erketan da, orduen hasieran konpromesu bat eskaketan dau. Konpromesu hori hartzen duen momentuen gure osasun zainketan gabitz, eta gure zaintzan lantzen gabitz, eta orduen zaintza hori eraikitzailea da bai ala bai. Eta horrek zer esan nahi du, batzuetan ez dugula tunel horretatik pasa nahi, eta horrek gero arazoak eragiten ditula, hori da arriskua? Bai, dolu asko patologizatu egiten die, segatik ez dobleko sartu gure, ezezko horretan gazelako, eta berez mina hor dauelako, eta bizipena hor dauelako, orduen karo hor gelditzen bada, horrek beste nun baitetik urten aldau gerora, baina mine da, mine gorputzien gauzatzen da, eta dolu prozesua berez naturala da, danok bizitzen ditugun egora die. Eta bai, ni ekaitzen amanaz, eta ekaitze jaiotzian hilzan, partuan hilzan oindala 11 urte, eta berai eskerrak naz dolu laguna, beraz hor dau eraikitzea, ez da? Ni gaur egun nauen lekuen barau berari esker da. Eta poliki ari zareten lana egiten ari zaretelako, gero eta gehiago hitz egiten da kontu honen inguruan gizartean, eta hori danon mesedetarako da, ez da? Bai, alaxe da. Zenbat gehiago hitz egiten den gai bati buruz, orduan da leku gehiago hartzen dago, ez da? Eta orduen bizipen hori eukiko dauien familixendako errezagoa izango da bizipena. Egixe da, gaur egun ja, familixak ospitaletan beste tratua jasoten dabiela, ez gure garaian moruen, instituzioen partetipe beste tratua jasotzen dabizela, eta egixe da, gizarte mailan bai beste tratua jasotzen dela. Oso ondo, estimatzen dugu zure bisita eta interesgarria benetan kontatu dizkiguzun kontu guztiak, nahi duzun erarte? Eskerrik asko. Hurrengora arte.